Orduan, zer eginen dut gaixo bekataria? Arartekoak faltaturen kontra juie handia. Abokazen ez dakike hork haren gortian, hogen oro publikoki agerturen orduan. Helaz, otoi orok egin orai penitentzia. Behar orduan, ez dukegu gero agian aizina. Ainiz jende engainatu doa luzamendu jaz. Seguraturik eork ez du egun baten bizia. Gu girade egun oroz erioaren azpian. Behar dugu prest eduki gure gauza guzia. Gure gauzez ordenatu oso giren artian. Gero ez dugun egiteko esaz, azken finean. Harimaz, aski egiteko badukegu orduan. Pentsa otoi nola gauden bi bideren erdian. Saloa baino damnaseko perileko punduian. Ehorfida estadia otoi banitatian. Zainduiak etziraden sartu banitatez glorian. Helaz, otoi uniat bea, bekatore guzia, bekatu jaz damnasen du jangoikoak munduia. Zerenan bat bekatutan, deramagu bizia eta gu aurk gure faltaz galtzen gure buruia. Artzainorok biltzen ditu irdiak arratzaldian, leku onerat eramaiten eguraldi gaizian. Leku onerat eramaiten eguraldi gaizian. Bat bederak pentsabeza harimaren gainean, nola saluaturen duen ura bere finean. Bekatorek, infernuian dute pen handi, izigarri, ezein pausu gabia. Sekulako segon behar, hango sugar bizian, zuhurdenak ara ez duen egin penitentzia.